Bai, hombre, zezatek, zemos abil. Guantxa, dara lanetik eta bakik pixkanak abaia, ez dik aurreaka. Preparau, eta torri nango ora. Ogi petxunat erosi gaur. Eixuna, bueno, ez noxien, hola barta, ogixek erostea, bestela den pasko bixunat. Zuzenien etorri nango ora. Etorri ala, izo bukatu alditu bakazioko ze martxa. Bai. Zibilia ez? Ondo ibili gaitun, horre mendibuelta batzuk egin, eta oturuntza batzuk prestau, eta hola. Zein den hemen, aste honetan? Lan itxura. Lana gutxi eta itxura asko. Zer ari gara entzuten, ze berba dira horiek? Tira, argi dago euskara dela, baina ez da euskara batua, ez da euskalkia ere. Itanoa da. Lagunarteko hizkerako adizkera lokutiboa euskaltzaindiaren arabera. Alegia ika edo toka eta noka hitz egitea euskaraz. Ika bezala ere ezagutzen da hizkuntza alokutibo hau, baina azter dezagun pixkanaka, hasteko alokutiboa. Baldakigu zer den zehazki alokutiboa? Adizkera, alokutiboa. Pues esan ez dut idei, bez. Alokutiboa. Neri izan egin doz aukera. Berboiteko bera bat, erakusteko zehoz, Zeze pedagogikoa. Lokuta egin dozunean, aditzak esateko dakozun egokitasuna edo ez. Badirudi kalean galdetuta handia dela nahasmena. Eta zuk ere entzule, alokutiboa zer den ez baldin badakizu, lasai. Ritxi Lizartza filologo eta itanoan adituak azalduko digu zehazki zer den adizkera alokutiboa. Alokutiboa da, ni zerbait esaten erak naizela eta nire entzulea sartzen detela konversazioan. Bai? Hau da, nik liburu bat irakurri dinat, kasuntan, bai? Adibidez, emakume balitz. Nik liburu bat irakurri dut eta ire esaten dinat. Orduan, liburu bat irakurri dinat. Sartzen dugu entzulea konversazioan. Fizikoki. Alokutiboak beraz eta ondorioz itanoak aditzean sartzen du hartzailea edo entzulea. Hasieran baina, itanoan, ika, noka eta toka erabiltzen direla aipatu dugu. Maider Irizar euskal filologoak oso bereizketa argia ikusten du guztien artean. Itano da, bigarren personatzat, solaskideari i esati erabaki eta horrek dakarren adiz paradigmia, itanoa, bai? Iketa edo, beti adiz guztietan i hemen hau irekin berbaiten jabin adierazte hori. Ika berba egitea gauza bera da. Ika berba egitea da, bigarren persona horri i esatia erabagitea, ez da? Gaur egun, ika berba egiten dugunean, i izen ordainarekin, itanoa erabiltzen dugu beti, hau da, alokutiboak dian adizformak. Gainera, itanoan, generoa desberdindu egiten da, alegia, genero markadun, erregistroa da. Itanoaren barruan, bereizketan da, sexuaren arabera, solaskide hori, entzuten duena, ez hitz egiten duena, gizonezkoa edo emakumezkoa dan, egiten da toka edo noka. Toka da, itano gizonezkoari egite zaiona, eta noka da, itano emakumezkoari egite zaiona. Hoixe don bereizketia. Eta noiztik darabilgu euskaldunok itanoa? Lizartza filologoaren arabera, euskararen eta itanoaren sorrera aldi berean gertatu zen. Nik esango nuke beti da nik erabiltzen dela. Eta berez lehen ozala harreman naturala ika egitea, harreman sozioafektiboak errespetatuta, baina berdinen artean edo jerarkikoki goitik bera, bai. Adinekoek gazteei, adinekoek adinekoen artean eta gazteek gazteen artean eta da. Baina nik uste dut hori ez dela zerbait asmatua, baizik eta berezkoa duna hizkuntzak. Noiztik erabiltzen dira adjetiboak euskeraz? Nerezat galdera berdina da, bai. Adjetiboak erabiltzen dira euskeraz, euskera danetik eta itanoa berdin. Euskararen lehendabiziko liburuan ere ageri da itanoa. Bernard Etxepareren linguae baskonun primitia liburuan hain zuzen. Izan ere, 1555 urteko liburu horretan oso ezaguna da Euskara jalgiadi plazara poema. Esaldiko adi aditza itanoko adiz forma da. Euskal kultura maina bada itanoarekin beste bitxikeria bat. Joanes Leizarragak idatzitako Biblia protestantea. Leizarragaren liburua hitz egiten danean, aipatzen dan ezaugarrietako badon, itanoa erabiltzen duela, baita jainkoarekin hitz egiten denean ere, ez da. Kontua don, garai baten singular bakarra izala. Eta karo, Leizarragaren liburu hori don Bibliaren edo Testamentu Berriaren itzulpena. Eta orduan esaten danean, Leizarragak jainkoari ika egiten dio. Leizarragak ia aukeratu zonan. Igual kontziente zalako, zu garai baten plurala zala, eta jainkoa bakarra zela dan, garbi geratzeko jainko bakarra dela,
I aukeratuko zuen. Hau da, nik etxekin jate esan, Leizarragak I zergatik aukeratu duen, baina badon berezitasun bat Leizarragaren dokumentukoa, adizki guztietan, jainkoari referentzia egiten dion adizkietan be, itanua erabiltzen duelako. Garai bateko euskal kulturaren inguruan hitz egin dugu, baina gaur egun ere itanoak badu bere lekua kulturan. Alokutiboa badizkin bere esparruak zein, ahozko eizkerari lotutako esparruak. Eta esparru, ez dut esango informalak bakarrik, baina bai kolokialak edo hurbilak, ezta? Antzerkia, zinea, telebista, literaturan ere bai. Besteak beste, antzerkia aipatu du Ritxik. Baialen isilikago gaur. Zeba? Zeba, ez, isilikago. Ez. Netzekina. Zerbait gertatzen zain? Ez. Amaia, jolin! Erlauntza filmaren zati txikioa da entzun berri duguna. Filmaren aurretik antzerki bezala aurkeztu zen. Bertako 6 emakumezko protagonistek itanoa darabilte. Kepa Errasti antzeslanaren idazleak argi izan zuen hasieratik 6 protagonistek itanoa erabiliko zutela. Bueno, autua oso propio hartutako auto bat izan zen, batez beti guztabi izan jatelako, iruditza jatelako itanoa bera, euskerak badauzkala, bai diela euskalkixak, dala itanua, badauzkala erraminta modan oso politia izan lehikela, egoera desberdinak irudikatzeko, edo egoera bakoitzari bere ezaugarritasun propio bat emuteko, ez? Ez antzerkian bakarrik bertsolaritzan ere erabiltzen da itanoa. Beñat Muguruza, EHUko irakasle eta ikerlariak esaterako, 1986tik 2017 bitarteko bertsolari txapelketetan itanoak izan duen presentzia aztertu du. Muguruza ondorio nagusi bat atera zuen. Orokorrean gutxi erabiltzen zen lehen eta gaur gutxi erabiltzen da. Zaila esatea ze gaitan orokorrean hitz egin da, noiz erabiltzen eta noiz ez, orokorrean hain da baxua erabilera, saiatzen baldin bagara patroi bat ateratzen, segun aski desitxuratua aterako da. Baina bai erabiltzen dela, batez azken txapelketetan ikusi duguna izan da, igual personaia karakterizatzeko edo testu inguruan kokatzeko entzuleak, edo personaien arteko harremanei buruzko informazio gehiago emateko erabiltzen dela, aparteko ñabardura bat emateko diskursoari da. Eta generoak ere badu zerikusirik erabileran. Bertsolaritza zorionez edo zoritxarrez da gizartean ikusten ditugun joeren isla. Eta orduan ikusten duguna edo nork ikustezaken bezala gizonezkoek gehiago egiten dutela ika eta normalan gizonezkoei. Orduan bertsolaritzan ere ikusi dudana izan da hori. Erabilera urri horren barruan ere gizonek erabiltzen dutela gehiago beste gizonezkoei zuzentzen zaienean. Hala ere, bada bertsolaritzan itanoaren erabileraren alde egiten duenik. Horietako bat dugu Eli Pagola Hernaniarra. Pagolak bertsolaritzan itanoa eta zehazki noka bultzatzeko hainbat egitasmotan parte hartu du. Pixkat, beste ate batzuk itzazkela iruditzen zait, eta bertsoetara ere pixkat hortik ekarri nun hasteko jolas modura, hizkuntza pixka bat lantzeko ere, baina interesatzen zaitelako herramienta hori lantzea pixka bat, eta interesgarria iruditzen zaitelako, ez niretzako bakarrik baizik eta hausnarketa batea bideratzeko edo bide ematen dialako. Eta guri ere entzule eskaini digu bertso bat nokan. Argi ibila bizeren, irakurle gisa hemen, ire moduko sasi jakintxu asko xamar zeuden. Egunon elitenaten, galdera ezer baino lehen, ikika zerbait badakin baino erabiltzen alden. Ikika zerbait badakin baina erabiltzen alden. Itanoa zer den ulertu dugu eta euskal kulturgintzan zenbat erabiltzen den aztertu. Baina guk geuk, euskaldunok, noiz erabiltzen dugu itanoa eta zenbat? Euskal Herri osoko egoera aztertzen duen ikerlan orokor gaurkoturik ez dugu aurkitu. Baina bai, herri mailan egindakoak. 2016 urtean, soziolinguistika klasterrak lehenengo aldiz neurtu zuen itanoaren kaleko erabilera Azpeitian eta Usurbilen. Olatz Altuna izan zen proiektuaren buru.
Ikerketa guztiek ekartzen duten nolabait errealitatea ezagutzea. Eta hori da batez ere guk egin nahi genuen ekarpena, ez? Ikuspegi linguistiko batetik badire ikerketak, baina egoera soziolinguistikoari begira, edo kasu honetan, eta zenbat hitz egiten da? Zenbat hitz egiten da kalean? Horrez egon halako argazkirik. Jasotako datuekin zenbait ondorio atera zituzten. Eta ikusi dugu bi udalerrietan badirela errepikatzen diren joerak. Azpeitian Itanos entzun ditugun elkarrizketak usurbilen baino gehiago izan dira, ehuneko 28-28 buelta hortan bi udalerriak daude. Bietan aldaerei dagokionez gehien toka entzun dugu. Gazteek erabiltzen dute gehien eta aurre gutxian. Eta generoaren ikuspegia sartzen badegu, gazte mutilek erabiltzen dute gehien eta aur neskek, apenas, oso gutxi. Azpeitia aipatu du Altunak. Itanoa hitz egiten dugunean, Azpeitia oso herri garrantzitsua da. Garbine berezi hartuak eta aurrez aipatu dugun Beñat Muguruza ikerlariek Azpeitiako Itanoaren egoera aztertzen dihardute orain dela 3 urtetatik. Nik uste aldagai bat baino gehiok bat egin zutela, ez? Batetik entzeon gure interesa bazan ikuste genion Itanuei olako potentzialidade bat. Eta gero bestetik ikuste genuen era hortako ikerketa bat iteko oso tokioa proposa dela Azpeitilez, gauzak dien bezala, Azpeitilen baino egoera osasuntzu agokuen ez da otoki askotan Itanua. Ez da gutxillo, Azpeiti bezala 5.000 laguneko herri bat kontun hartuta, ez? Proiektua fase desberdinetan banatua dago eta dagoeneko azkenengo fasearekin hastear daude. Gure proiektu hau edo 3 fasetan banau deu. Lehenengo lana iruditzen zaigu dela egoerien diagnostiko bat egin. Hori indeu galdetegi baten bitartez, alik eta herritar gehienan parte hartziekin ikusi ze egiten da, zeinekin egiten da, noiz egiten da. Orduan bigarrengoko faseko helburua da ikuspuntu kualitatibo batetik heltzie ikerketiei da ikusti, eta egoera hori horta aileatzeko zein izan dira arrazoiek. Ze pasau da, bereziki genero arrakala hau egoteko. Ze aurre ikusten genuen hori bazeola, ez? Eta 3. pausu izango litzeke, ikusita asuntu nola da hon, eta horrea zeatiken aile haugean, nahi baldin badeu, Itanue bizi berritzia, hortan alegin du. Nokaren galera beraz, arazo handi bat bilakatu da Itanoaren erabileran. Azpeitian oraindik ez dituzte ondorioztatu nokaren galeraren zergaitiak, baina hau ez da ikerketa lan bakarra. Onintzale Gorburu Antzuolarrak Antzuolan noketan zer gertatzen ari da ikerlana burutu zuen ikasketa feministak eta generokoak masterrean. Ni nahinean bizkat aztertzia, nire galdera nausisa esan, guk etxetik jaso baldin bau, eta gaitasuna baldin badauko ikas hitzikeko, jakintza daukoulako, zeatik ez dugu egiten, ez? Eta zeatik ez dugu egiten, eta hor argi eta garbi ikustenean gizonezkoak ziala itezebenak eta emakumezkoak etzebenak egiten, eta horrezatenan hemen generoak badauka pixu bat. Legorburuk bere master amaierako lan honetan 2 faktore edo argudio nagusi ditu nokaren galeraren arrazoitzat. Batetik, botere horrek eraindabela gaztelaniara erosukara jotia, eta bestetik eremu publiko eta pribagoan arteko banaketan, etxetan eten baten mutea Itanuan transmisioan, ero nokan transmisioan, kalian mantendu dela Itanua asko, eta emakumiok kale hori, ero tabernia, ero inkluso lantokixak ez ditula hartu oindala oso gutxi arte. Eta egoera honen aurrean, zer egin? Hezkuntza izan daiteke bideetako bat. Itanoa indartzeko eta etxean jaso ez dutenek ikasteko aukera izateko, Itano eskolak orain dela urte asko hasi ziren. Xabier Izagirrek esaterako ia 40 urte egin ditu Itanoaren irakaskuntzan. Irale, 80 batean hasi, irakaslei euskarazko klaseak ematen, 80 bat, 1980 bat, Ostian, Martutenen, eta aurreko urte hortan zeatu, laga, erretiratu nahizelako. Eta horrenbeste urtetan, Itanoaren inguruko anekdota bereziekin ere egin du topo Izagirrek. Txura danez, urdia egin aparroan, sakanan, mentziela, lagun, nikote,
kuadrilan da, ika egiten zutenak, eta gero, eskondu. Eta ala, apaizak edo, santzila, baina eskondu ezkero eta, zuka ibertzala, holako zera egita ez. Eta zer da, erderara pasamentzila. Bien artean gure bikote zera. Gai horretan, hastapen garrantzitsua egin zuen Josune Zabalak, egun Eusko Jaurlaritzako hizkuntza ikerketa eta koordinazio zuzendariak. Izan ere, Zumaia eta Azpeitiko Itanoa lantzeko material didaktikoa sortu zuen Olatz Bengoetxearekin batera. Zumaiako euskatenikaria dan Josune Errarte deitu zigun, galdetuz ia egoki ikusten genuen gure lana egokitzea beraiek zuten Itanoaren lanketaren behar horri, ez? Ikastetxeetan Itanoa lantzea modu divertigarri baten, herriko hizkera kontuan hartuta, herriko Itanoa kontuan hartuta, eta hasieran Zumaian abiatu zena, gero zabaldu zen Azpeitiko udalera ere. Sortutako material didaktikoan tokian tokiko Itanoaren aldeko apustua egin zuten hasieratik. Garbi zeukaten ikastetxe horietako irakasleek eta herri horretako euskarateknikariak bertako euskalkian oinarritzen zen lanketa bat izatea nahi zutela. Azkenean erabiltzeko zalako eta herri horretako herritarrek erabiltzen zuten Itanoa transmititzea nahi zalako lagun artean, edo kirola egiten nahi zien bitartean, edo egoera bietan nahi zutelako erabiltzea. Horrelako eskola materialek Itanoaren erabilera areagotzea dute asmo. Halere, zehazkinokaren aferari aurre egiteko beste hainbat ekimen sortu dira azken hamarkadan. Horietako bada, Ingoixonau ekimena Oñatin. 2018 bukaeran, nirekin binizian harremanetan, taldetxo bat eguenak eskatuta Oñatiko Itanoan egoeriakin. Batez be nokaren egoeriakin. Eta gure behin elkarrizketakin eta galdo horretik jasotia. Orduan, nirekin jarri zian harremanetan, ahotsak .eusen ikindotelako lana eta elkarrizketak eta itxeitu julgulako, eta aporate hola sortu zen proiektua. Idoia Etxeberria da entzun berri duguna, euskal filologoa eta kazetaria. Oñatiko 54 herritar elkarrizketatu ostean, bertako Itanoa aztertu eta bizi berritzeko hainbat egitasmo antolatu ditu. Besteak beste, Oñatiko nokaren liburuxka. Liburuxka da, poltsikarako tamainakoa, 10 cm, biderra 10 cm, gainean eruateko, poltzan edo dana dalako, eskure aukiteko, aditza ez dakitzunien ero, behiraketako, oinarrizko zeakin, erabilera oitura zintzuk izan dian, menpeko saldezitan zela balten dan, eta zea batzukin informazio apur bat, eta gero aditzaula nagusixak. Eskoletan eta herri mailan egin diren egitasmoez gain, Itanoaren bizi berritze gogoa alor teknologikora ere iritsi da. Ander Herranz, Uribe Kostako euskaltegiko irakasleak Adizkinator aplikazioa sortu du orain hilabete gutxi. Eskola nagoenean, eskolak ematen, ikusten nuen ikasleek bazituztela hainbat baliabide telefonoan, eta egia da, aditzekin ikusten nuela jotzen zutela tauletara. Eta askotan taulak ez zituztela erabatu lehertzen. Eta horrek liatzen zituen pixka bat. Eta pentsatu nuen bideona izan zitekela telefonoan aplikazioek bilatu izatea. Aplikazioan hasieratik erabaki zuen aditz tauletan Itanoaren aditz formak sartzea. Hasi nintzenean, zuzenean ikarik gabe nuen ikusten hori betetzen zenik, nik nahi nuena betetzen zenik. Orduan alokutu behar sartu nuen, gero egia da horrek ekarri zuen lana ikusita pixka eta mutu nintzela, baina nik uste dut merezi zuela eta horrekin jarretu genuen. Ika, eskolan, lanean, etxean, informaltasuna eta hurbiltasuna lantzeko erregistroa. Eta azken finean, erregistroek kolorea eranzten diete hizkuntza bati, euskarari, kasu honetan. Koloretsua den hizkuntzak beti izango du bizirauteko parada eta herri batean komunikazio ohiturak osasuntsu mantentzeko aukera gehiago.